Kaixo, ongi etorria, sistemekin hasiko gara, eta denetan sinpleena ekuazio linealen sistema da. Horiek nolakoak dira? Hemen adibide bat jarri dut, izaten dute isa, i eta gai askea. Isa, i, gai askea. Hau izan izateke bere formulazio orokorra. Hori da, simplifikatu dugunean guztia. Kendu ditugunean parentesiak, izendatzaileak, gai guztiak alde batera eraman ditugunean, horrelako itxura hartzen dute. Eta zer gertatzen da, behitu diegu, ekuazio linealak. Zergatik, grafiko batean adierazten dugunean, zuzenak ateratzen direlako. Bigarren mailakoak ez, baina lehenengo mailakoak, bai. Horren hemen dugu, linea edo zuzen bat, eta hemen beste bat. Eta zer gertatzen da, soluzioak jartzen ditugula marra edo zuzen horretan. Ni baldin badut adibidez grafiko horrela, izango izateke adibidez, ekuazio lineal batek soluzio guztiak. Minus infinitotik hasi eta plus infinito arte, nahi ditugu soluzio guztiak daude, ezta? Eta irudikatzen ditugu zuzen batean. Zergatik esaten dugu orduan lineala? Zuzen ateratzen denako. Soluzioak hauek baldin badira, gertatzen da bi zuzen ditugula. Bat batentzat eta bestea beste batentzat. Eta horren arabera, 3 motatako soluzio kopurua daude. Batzui deitzen dugu bateragarri determinatua. Beste batzui bateragarri indeterminatua eta beste batzui batera ezina. Eta hori zergatik da. Marrazkia ikusitan ikuste dut hobeto ulertzen dela. Bateragarri esan du bat egiten dutela biak, puntu batean adibidez hemen. Ordan, bat baldin bai horrela, eta bestea baldin badator horrela, adibidez, zer gertatzen da? Puntu honetan bat egiten dutela, ebak egiten dira, bai honentzako eta bai honentzako soluzio aman komun bat bakarra dago, hau izango da. Eta esate zaio soluzio parea. Esan behar digulako zenbat balio behar duen isak eta zenbat balio behar duen i, berdintzau betetzeko eta hau ere bai. Horren, honei detze zaio bategarri determinatua. Baina beste batzu dira indeterminatuak. Zergatik izango da hori? Adibidez, ni bali badut hemen soluzioak adibidezan horrela dihoazte. Eta bestean, beste ekuazio lineala, baita ere bat egiten dute. Leku berdetik pasatzen baldin bada, horrek esan edu, edozein puntu hartzen dudala, soluzio da. Infinito soluzio daude. Zer esan edu azken finean? Bai ekuazio bat, eta bai bestea, baliokia direla. Horregatik, hau dira, bategarri indeterminatuak. Eta gero batera zeinak, hau da, elkartzen ez direnak, elkarre bakitzen ez dutenak. Eta horiek nolakoak izango da. Adibidez, nik balen badut hemen goruz ekuazio lineal bat, zen izango litzateke elkartzen den ez den beste bat. Paraleloa. Nik jartzen boten paraleloa. Ez dute elkar inoiz ebakiko. Horrek esan edu ez dagoela soluziorik. Grafikoekin hobeto ulertu dezakegu zerren bateragarri hitza. Bateragarri determinatua, bateragarri indeterminatua, bat bestean gainean dagoela, eta baterazina soluziorik ez dutena, hau da, paraleloak direnak. Orduan, guk ikusiko dugu batez ere algebraikoki. Baina interesgarria da gogoratzea nola egitezen ere grafikoki. Horregatik, honen soluzioa edo soluzioak grafiko bidez aurkituko dugu. Eta honela egiten da. Zuzen bat irudikatzeko 2 puntu behar ditugu. Orduan, lehenengo ekuazio honetan, erabakik behar dugu, zeintzuk izango diren 2 puntu horiek. Jartzen dugu isa eta i, eta izan daitezke adibidez, erresenak 0 eta 1. 0 eta 1. Orduan, isaen ordez jarriko dugu 0. 2 bider 0, gehi i berdin lau. 2 bider 0, 0. Orduan, ik balio du lau. Isak 0 balio duenean, ik balio du lau. Lehenengo puntu aurkitu dugu. Eta bigarrena, isak bat balio duenean, 2 bider bat, gehi i berdin lau, i berdin, 2 bider bat bi, kentzen pasatzen badugu, lau ken bi, bi.
Orduan, bi. Bi puntu hauek hemen adierazi behar ditugu. Isak 0 balio duenean, altura ordenatua lau da. Hau izango litzateke puntu bat. Eta bestea, isak 1 balio duenean, altura ordenatua bi. Hau izango litzateke bi puntua. Orduan bi hauek orain elkartu egin behar ditugu. Eta izango litzateke horrela. Ezta? Gutxo gara bera. Orain bestearen bila joan behar dugu. Bigarrenarekin berdina egingo dugu. Jarriko dugu isa eta i eta bi puntu behar ditugu. Eta aukeratuko ditugu berdinak, adibidez, erresa delako, ezta? 0 eta 1. Orduan, has gaitezen. Isaren ordez, 0 jarri behar dugu. Orduan izango litzateke 0 keni berdin bi. Orduan, i pasatzen badut eskubira, eta bi ezkerretara balio du minus bi. Orduan, 0 denean da minus bi. Eta 1 balio duenean, jartzen dugu 1 ken i berdin bi. Berdin egingo dugu, pasatuko da eskubira, eta da 1 ken bi. Minus 1. Orduan jarriko dugu hemen, minus 1. Bi puntuak grafikoan jarri behar ditugu. Isa 0 denean ordenatuak minus bi. 0 denean minus bi. Hau da puntua. Eta bestea, 1 denean minus 1. 1 denean minus 1. Hau izango litzateke. Elkartu behar ditugu bi puntu hauek eta zuzen bat azalduko zaigu. Nun elkartzen dira biak? Bi 0 puntuan. Ondorioz jarriko dugu ebakidura puntua izango litzateke bi 0 eta sistema honen soluzioa izango litzateke isa berdin bi eta i berdin 0. Puntu batean elkartzen direnez izango litzateke bateragarri determinatua. Grafikoki nola ateratzen den ikusi ondoren, orain has gaitezke algebraikoki soluzioak nola aurkitzen diren aztertzen. Beste bat arte. Agur?